Bueno, eta gaur, kampusea bisitan Kike Amonarriz etorri zaio, txaldeon, egunon. Egunon, oraindik egunon. Egundik, tarte hortan. Eta bueno, kampusea bisitan etortzen diendan nahi bezala, Kike ere Arabako mikrotatik pasaraziko dugu edo. Gaur Kikek hitzaldi bat eman digu, gazteak eta euskara edo euskara eta gazteak. Ez dakit, honea etortzeik izan ez duen antzako labur prentxo bat edo. Bueno, pixate hitzaldiaren izenburua hori da, ez? Hizkera gazteak eta gazte hizkerak, ez? Azken batean saiatzen izan adierazten da azkenengo hamarkada hauetan gure hizkuntza komunitateak sekulako aldaketak izan dituela, barne aldaketak, eta orduan gauza asko ari direla gertatzen lehenengo aldiz gure historian, ez? Eta hori da, lehenengo aldiz gure historian, baina euskaldun elebakarrik ez dago, gazte gehienek euskeraz badakite, baina gaina gehienak familia erdaldunetakoak dira, lehenengo aldiz gure historian euskalduna esatea alfabetatua esatea da, lehenengo aldiz gure historian hizkuntza batu bat daukagu, lehenengo aldiz gure historian euskalkirik ez daukaten gazte asko daukagu, eta lehenengo aldiz gure historian euskara dakiten eta euskara erabiltzen duten askok eta askok hobeto hitz egiten dute erderaz euskaraz baino besteak beste, ez gauza askoren artean. Horiek izan dira barrutik bizi izan ditugun egoerak, ez? Ikusten dugu aurreratzen ari garela, baina beste alde batetik ere, oraindik ere egiteko asko daukagula, horregatik botila erdi hutsaren eta erdi betearen irudi hori, ez? Baina beste alde ere, adierazi nahi izan dut, askotan gure burua ikusten dugula oso txiki, baina munduko testuinguruan ez garela egin txikiak, eta ez garela inaulak, naiz eta indartsu ez gauden. Orduan, kontradizioz beteriko egoera honen klabe batzuk behintzat ematen saiatu naiz, modu nik uste baikorrean, eta bueno, alik eta modurik atseginean hori ere bai. Eta batez ere Araba bezalako leku batean, eta Gasteiz bezalako leku batean, nun, nik orain dela 30 urte ikasi nuen, orduko egoera ezautu genuen, oraingo egoera ezautzen dugu, ikusten dugu zein den, egoera komplikatu hori eta berri hori, baina ikusi ere pixat nun asmatu dugun, nun ez dugun asmatu zein dian urrengo erronkak eta hori izan da pixat adierazten izan. Bai, nahi garrantzitsu eritu zat, esan dezuna ez deula bestu zentzia jo behar, boligrafo gorrie poltsikon gorde behar deun hori. Bai, nik hemen eta batez ere Gasteiz bezalako herrietan gauza bat ere azpimarratzen dut, ez? Eta kontuz. Erderatik euskerara datorren generazio bat eta erderatik euskera datorren territorio batean daude, ez? Orduan ezin duguna da, espero, euskaraz hitz egingo dela, Zizupilen, edo Gabirin, edo Aulestin, orain dela 200 urte hitz egiten zen bezala, hori ezinezkoa da. Beraz, kontu zibili behar dugu, bat, euskainola bezalako fenomenoak baloratzerakoan. Ze askotan jende asko atzera bota dugu, esan diogulako, hori ez da gondo, hori ez da zuzena, hori ez da horrela esaten, jendea komplejatu egin dugu, segulako karga sartu dugu motxilan, eta animatu eta ilusionatu berrian egin duguna da azkenean atzera egitea lortu dugu, ez? Eta gero horrelako egoeratan beste idea importante bat ere bada, esatea, hizkuntzaz aldatzea ikeragarri kostatzen dela. Zu persona batekin ohituta baldin bazaude erderaz egiten, ikeragarri kostatzen da euskarara pasatzea. Eta hori nola egin daiteke nire pixatzailetu naiz azaltzen, segin egin daiteke horretarako, gaina aukerak teknika jende askok egin dugu, egin honek ere erderaz egiten nuelako, gaztetan erabat, baina kosta egiten da. Izan gaitezen horretan kontziente, baino jar ditzagun ere mekanismoak eta aukerak hori egitea ez da dein izan sufrikario bat, edo ez da dein izan hain zaila, ez? Ze, aldaketa horiek ez baitia individualak. Persona batek, talde batian, joera berri bat hartzen bali madu frikia bihurtzen da. Horretik esaten da batzuetan, eskoi frikia, zeratik, berak bakarrik egiten duelako. Hizkuntza aldaketa beraz, izan behar du gauza adostu bat, hitz egin bat, eta hori egin daiteke eta egiten da. Guazen hori arrastea eta ez da. Egunerokotasunen euskaraz bizitzeko eskubidea bermatuta dukela iruditzen zaizu edo? Ez, nik uste oraindik ere asko falta zaigula hori lortzeko, ez? Inkontu oraindik ere bizitzaren alor askotan zailtasunak ditugula guk euskaraz bizitzeko, ez? Eta guk askotan ezinezkoa da, zailtasunak daude eta nik uste asko aurreratu dela, baina horre oraindik ez aurreratua badagoela, ez? Kontua nik uste horretan ere askotan gertatzen zaigula eta euskaldunei eskubideak exigitzen oso jaioak garela, baina gero erabiltzen ez hainbeste. Goatzen naiz Googleko arduradunak, ordiziarra, keju zela, ben argiako elkarrizketatean, esatezulako momentu batean gehiago izan dira Google euskera jartzeko eskatu dutenak, gero euskarazko Googlea erabili dutenak baino. Orduan nik uste hor badaukagula ere erronka bat, eta da, gauza bada eskatzea,
eta ondo dago eta beharra dago, baina bestea, eta hori gure esku dago ere, erabili behar dugu. Alegia, egoera bera zenbat eta gehiago erabili, erresago izango da, baldintzak ere sortzea euskara, errespetatua eta erabilia izan da. Eta, bueno, segiz, gu ikaslean einean, gure ustez, gure bizitzako garai honenetan gare. Dudai gabe. Dudai gabe. Eta, bueno, oroitzapen honik edo zure ikasle bizitzako oroitzapen honik edo? Oso onak. Ni egia da, karrera hemen bokatu nuela, Euskal Filologia nuen, ez da egitago esan beharko nuke, baina ni azterketetara bakarrik etortzen ezan ja ordurako beste lan batzuetan abilelako Tolosan, baina lehen 3 urteak Donostian egin genituen, eta orduan esate baterako Susa aldizkaria sortu zen, ni honitzen historia hartan, oso garai mugituak ziren, eta nik uste ikasle garaiak diala benetan bizi eta aprobetxatu behar dian garai batzuk, ez? Oso intensuak dira eta nik uste dute zuko atera bertzaiela urtu ikusten da zuegera ateratzen dira orduan, ongi. Eta bukatzen juteko, elkarrizketatu danai eskatzen digu bizitzako edo kantu bat, badak izai dela, baina kantu bat eta zergati bat. Ni normalian beti ertzainak taldearen etxo egiten duk, aukeratzen dut. Ez iruditzen nire inpaktatu ninduen kantu bat izan zen bere garaian, askotan entzuten duen kantu bat da, eta iruditzen zaite zabaltzen den filosofia beti auki behar da lagoan. Ez gehiagitxoin, ez gazte garaitan, ez heldu garaitan, ez hartzaruan, ez gehiagitxoin. Oso ondo, eskerrik asko jarriko dugu irratsaioan, ertzainak enkri, eta beste gabe, eskerrik asko eta segi hola. Esko zait, animo!